Kaixo dan hori. Bueno, nik aztertu dut hilekoa euskal literaturan nola errepresentatzen da. Sarrera txiki bat egiten dut, nire abia puntua esplikatzeko, nik Erika Irustakin egin neban lehenengo gerturatzea gai honetara, hilekoaren gaira. Pentsatzen eban ikastaro soil bat izango zala, baina bueno, uste baino sakonago iritsi zan, eta orduan aldaketak sortu zitzun nire bizitzan, eta gaia asko interesatu jatan. Eta hurrengo urtean eskolastikan izena emon neban, eta literatur kritika feminista moduloa egin nebanean proiektua aurkezteko aukera bat egin neban, eta hilekoa literaturan nola representatzen zen, eta hilekoa eta literatura uztartzen hasi nintzen. Orduan, ikusiko duzue gaia lanian zehar, Josune Muñozen eta eskolastikaren eragina haundisa dela ikerketa honetan. Sarrera txiki batekin abiatzen dut, sarrera txiki honekin abiatzen dut lana, eta gero, marko teorikoa edo ireki dut, ez? Marko teorikoan aztertzen dut hilekoaren tabua nola sortzen da, horretarako patriarkatua osatzen duten edo eusten duten diskurtso ezberdinak aztertu ditu. Filosofikoan Aristotelesen proposamena, nun fluidoek edo jarioek emakumeak gizonen menpeko eta pasibo bihurtzen gaitzun. Erlijiosoan aztertzeko Biblia soilik aukeratu dut, hau da ez ditu mendebaldeko kulturaren erlijio oinarrizkoa edo. Eta kasu horretan inpuroa izatearekin eta hilekoa kutsatzeko arriskua izatearekin lotutako pasarteak agertzen dira, ez? Gero dago diskurtso historiko medikoa, hemen Federitxik eta Sorginak, Emaginak eta Erizainak liburua, Kaliban eta Sorginak Erizainak eta Emaginak liburua aukeratu ditut, azaltzen dutelako oso ondo, medikuntzaren pasarte historiko hori, ez? Nun emakumeak albo batera uzten dira medikuntzan, eta beraz haurdunaldi, edoskitze, abortu, aurren ezik eta hilekoa eta gai guzti horiek gizonen eskuetan gelditzen diran, eta aldaketa historikoa gertatzen da, ez? Orduan hori azaltzen duten bi liburu hauek oinarri hartu ditut horretarako, eta bestalde batetik medikuntzaren ikuspegian sakontzeko Carme Valls Jovetek egiten dabeen irakurketa, ez? Nun emakumeen gorputzak patologizatzen diran, edo alde batetik, bestalde batetik beste patologia batzuk izkutatu egiten diran, eta berak proposatzen daen hilekoa izan behar dela gure osasunaren neurgailu, ez? Eta beraz, gure aliatu bezala proposatzen dago. Marko teorikoaren barruan hori da atal bat, nun esplikatzen den pixkat diskurtso guzti horiek nola ahalbidetzen duten hilekoa, hain ohikoa eta sarritan gertatzen den fenomeno fisiko bat, nola izan daiteken tabua, eta gero aztertzen duen literaturan, alde batetik ahozko literaturan, eta bestalde batetik ja euskal literatura idatzizkoan. Ahozko literaturako adibideak dira errefrauak alde batetik, eta bestalde batetik Txano Gorritxuren ikuna. Hemen ikusiko duguna da, modu implizituan hitz egiten dela hilekoari buruz, ez dago mezu zuzenik, eta beraz guk Txano Gorritxuren ikunean adibidez egiten duguna da irakurketa, lerro arteko irakurketa bat. Zein da irakurketa, hilekoa jaitsi berri zaion haur bat kaputxa gorriakin, alduaren forma hartzen da benatzetik ikusita basora doa, eta otxoak bortxatu egiten da engainua egin ostian, ez? Eta orduan mesua, ez? Hilekoa daukazu kontuz heldutu zara.
holako interpretazio bat edo irakurketa bat egiten dugu. Claro, kontuan eduki behar dugu, mendebaldeko ipuin badala eta mendebaldeko irakurketa posible bat. Bai, mendebaldeko kulturan hau gertatzen dela badakigu eta beraz guk hortik irakurtzeko aukera proposatzen dugu. Baina mezu feminista hori izan daiteke, ezta? Sozializatzeko tresna diren heinean, emakumeei espezifikoki eman behar zaizkien edo, jendarte honetan emakumeentzat espezifikoak diren arriskuez abisatzen duen ipuin espezifiko bat, bezala irakurtzen dugulako. Ados. Eta ja, idatzizko euskal literaturara gerturatzen bagara, edo marko teoriko bezala, edo euskal literaturan egiten ari diran saiakera edo eta abarretatik hasita, aipatzea alde batetik saiakera feministak edo pentsamendu feminista ondala gutxira arte ezin izan dugula euskaraz irakurri, baina oin ja pentsamendu feminista itzultzen ari dela edo eta inkluso sortzen, ez? Dana dela ez dakagu liburu formatuan hilekoari buruz hitz egiten daben euskarazko materialik. Bai dauzkaguna da, Carme Valls Jovetek adibidez egiten daben proposamenetik zakit gertu, baina hilekoari politikotasun hori ematen dioten lan akademikoak, Mariluz Esteban, Miren Gillo eta abar horretan lanean. Eta gero badaukaguna da beste leku batzuetatik modu divulgatiboan eta hilekoari buruz modu esplizituan hitz egiteko desira. Aipatzen ditut berriako 5 zutabe edo, azkenengo urteetan idatzi diran zutabeak bertsolaritzan egiten ari da proposamena eta hau dana kontuan hartuta, nik lanaren hipotesia edo zan, euskal literaturan hilekoari buruzko libururik ez dagoela, hilekoarekin lotuta dauden pasarte gutxi daudela eta pasarteetan azpigai gutxi jorratzen direla. Azpigai esaten dutenean zer da? Hilekoa berdin odola ulertzen dugu, baina hilekoa berdin odol falta ere izan daiteke adibidez. Menopausia, menarkia, pertsona transgenero batek emakume gorputza izan, baina gizona dan pertsona, emakume gorputza ez, barkatu. Gizona dan, baina alua duen edo uteroa duen gorputz bat izatea. Orduan, azpigai horrek jorratzen dira, euskal literaturan ere hipotesia da gutxi jorratzen dira. Orduan, erabili duten metodologia izan da, urte guzti hauetan irakurritako liburu, irakurri ditut liburu zientifiko eta divulgatibo ugari, medikoak, psikologikoak, soziologikoak, antropologikoak, filosofikoak, literarioak, eta abar luze bat. Eta gero aukeratu dut korpus literario bat. Hemen egoteko baldintzak izan dira, hilekoari buruz esaldi edo pasarte edo egoeraren bat izan behar dutela, liburu formatuan argitaratuak eta euskera sortuak izatea, itzulpenak ez ditut kontuan hartu. Eta orduan urten jata, 12 lanetako korpus bat. 3 eleberri, 3 poesia liburu, 3 komiki eta 3 lan hibrido. Obra bakoitzaren pasarteak aztertzeko eskolastikako metodologia erabili dut. Gaia, ahots narratiboa, pertsonaiak, denbora eta espazioa, struktura eta estiloa kontuan hartuko dituna. Horrek ahalbidetu dezta ikusten genero literario bakoitzak ze tresna erabili daben batez ere kontatu nahi dabena egiteko, eta gero ondorioak atera ditut, ezta? Eleberrietan
Zergatik Panpox, Nerea eta Biok eta Kristalesko begi bat hautatu ditut. Zergatik Panpox eta Nerea eta Biokek egiten dutena batez ere da lehenengo hilekoari buruzko oroitzapenak ekarri eta egunerokotasunean nola bizi duten kontatu. Biek lotzen dute batez ere lotxa edo bai amorru punto batekin. Kristalesko begi baten menopausiari buruz hitz egiten dau eta kontatzen du nola menopausia dakarren aldaketa, bai gorputzaren aldaketa, egoteko moduaren aldaketa eta zahartzalora gerturatzea, zer izan daiteke. Eleberrien kasuan adibidez, ahots narratiboa garrantzia handia eduki dau eta ahots narratiboaren bitartez iristen zaigu hilekoa pertsonaiek modu inkonstientean edo nola bizi duten kontatzen ahalegintzen dira. Poesietan, poesia azpiatalean 5 poema aukeratu ditut. 3 Leire Bilbaoren Eskatar librutik aterata dauz, Odoletan bat, Odoletan bi eta Ema Sabela. Bestea Jone Gorostarzuren desegiten liburua da, eta azkena Sano Erradikal Isabiazen pausa poema. Sano Erradikal liburutik hartutako pausa poema. Poema hauetan ikusten duguna da aldaketa bat, ez? Ni poetikoa ez diau hilekoa lotxa, zikintasuna eta impuro edo misterio edo hitz horiekin lotzen, baizik eta erabiltzen da, eta hau danetan edo, komunadan ezaugarri bat da, ahalduntzerako edo. Hileko dun subjektuaren aldarrikapen bat egiten da hilekoa, ez? Orduan, honek suposatzen dau gaietan aldaketa bat, ez? Desegiten poeman, bai aipatzen da adibidez, amatasunarekin lotura, baina amatasuna autu politiko gisa, bai ez? Hilekoak gogorarazten dio ni poetiko horri ama izateko aukera daukala eta ama ez izatekoa baita ere, kasu horretan, eta pausa poemak hitz egiten da klimaterioari buruz. Poemen kasuan, garrantzia handia edukiko daben tresna, bai, estiloa izango da, eta adibidez, Leire Bilbaoren Odoletan bat liburu poeman, ikusiko dugu odola 5 aldiz erabiltzen dabela, ezta? Orduan, adierazten dau esplizitu egin nahi dabela gaia. Estiloan, poemetan ikusiko duguna da estrukturen errepikapena, aliterazioak, erabiltzen ditxula errekurtso literario desberdinak mezuak eta indartzeko. Komikian beste 3 testu aukeratu duguz, Aizan monografikotik hartutako 2 eta Tupustetik aukeratutako 1. 3 komunian dutena da txiste, humore eta ironia dagola. Eta hemen analizian sartu duten variantea da irudien analizia edo irudien irakurketa bat. Aizanekoak txuri beltzean dira eta Tupustekoak zurixa eta gorrixa. Aizanekoak trazo finagoa eta arkatz moduko trazoa erabiltzen dabe. Gainera bi hauetan, suposatzen danean, hilekoak lotxa sortu behar digula hileko dun hori, erabiltzen da, hartzen dute edo apropiatzen dira lotxa horretaz, bestea lotxarazteko hilekoarekin. Orduan, humorea hortik egiten da, interpelazio bat dago, besteari hitz egiten dio, bestea
gizona da adibidez Regina Divinan, badago olako rol aldaketa bat eta hilekoaren apropiazio berri bat edo, ez? Eta Urbana komikian adibidez, trasua zikinagoa edo da, ez? Beteago dago dana, claro, Urban bati buruz hitz egiten dabela. Hiruraen, beste ezaugarri komun da oso zuzenak dirala eta oso argisak, bai, ez dago esplizitua da, argisa, zuzena eta gero beste azkenengo hiru lanak dira hibridoa. Kamizoi zuriz eta askoa eleberri grafikoa da, Txano Gorritxu gogoraraziko digu hilekoa jaitsi berri duen aurra begiraleak bortxatu egiten dabelako, eta orduan, planteatzen dau hilekoa aldaketa bat bezala, ezta? Aurra izatetik emakume izaterako aldaketa monoko bat, aurra horrengan edo pertsonaia horrengan sortzen duen, kontraesana, ez? Alde batetik heldu sentitu nahi du, baina berak badaki zerbait edo desiratua sentitu nahi du, baina, claro, aur bat izaten jarraitzen du, planteatzen dau egoera hori, salaketa, bortxaketa horren salaketa modura, eta hilekoa izan daitekeen jendarte honetan, ez da, arrisku eta kontraesan guztiekin. Emakume burugabean, pertsonaia baten bidaia edo, aldaketa pertsonal bat hori eitzen dau kontatu. Hemen hilekoa daukan zentzua da, erditzen dala, baina bere buruaz, eta orduan hilekoa energia kreatibo hori bezala, ez aurrak sortzeko bakarrik, norbere burua bersortzeko aukera emoten dabena, eta gero dago histeria, txakurgorriaken lan kolektibo bat, hitz asmatu baten definizio asmatu bat proposatzen dabena, ez da, humoretik. Hirurek dituzte irudiak, orduan hemen ere irudiak aztertu dira estiloa izango da, garrantzitsua dan tresnetako bat, baita gaiak ere, gai desberdinak ekartzen ditulako, eta espazioak, gorputzak espazio desenteak. Orduan, irudiak nola laguntzen duten testua. Osea, hori ikusten duguna da, eta gero ja ondorioak, ezta? Hau da, korpusaren analizia kontatu dizue pixka gainetik edo, eta ondorioetan egin dutena izan da, nik analiziakin batera kontatu dutzuedan hori, ezta? Eleberrietan ahots narratiboak bereziki indarra dauka, eta gero, testu guztiak kontuan hartuta jorratzen diran azpigaiak, dakezer ikusia egunerokotasunarekin, menopausiaren adibide bi dauzkagu, hilekodun pertsonaren aldarrikapena edo badago, amatasuna, eta kontuan hartuta egon daitezkeen azpigai guztiak, nik konfirmatzen dut pixkat edo, ondorioak dira nire hipotesiak konfirmatutzat emoten ditudala, ez? Ez dagoela liburu oso bat hilekoa gai zentral bezala dakanik, aipatzen diran pasarteak motzak eta gutxi dirala, eta jorratzen diran azpigaiak, batzuk badira, baina beste asko pendiente gelditzen dirala. Orduan, hori izango litzake pixkat nire lana, nire ondorioa, eta espero dugu gustatzea. Eskerrik asko.